ziraganean, gazteago nintzenean, uste dut kasiko beto, dagola oroimenean, izan naiz ziraganean, dagola oroimenean. Torbera, pixka bat handiagoa, haragoko haurtzaroa, pixka bat handiagoa. Azken bidaia da bera, topo egiten badugu, musu bat eta aurrera, iritsi naiz ametxera, musu bat eta aurrera. Comentar que este año estamos 249 cuadrillas, 30 más que el año pasado, 4.500 personas, casi 500 personas más que el año pasado, y de las cuales 14 participan en la challenge. Aurten, hirugarrena gelditu direnak, epaiaren ustez, eta non izango da, cuadripoteo, hirugarrenak cuadripoteo, zenbakia bat, bost. Hemeneko, urrilu pizka, tori, ontzera argazki atateko zazoieta, tori. Osondo, eta aurtengo bigarrenak Gorosti, hirurogei zenbakiegaz. Bagozen ere gozari emotera. 2018ko Magritako txapelketaren irabazleak Ainke Eintzu, Eunda Laroeta Amazazpi, hauentzako amandala, pernille, txorizoa, solomoa, saltxitxoia, iberiku, Gazta, txakoline eta ardaua. Oso derezka